plater asko daude hemen, ezta? Ai, ama, baldakizue, 1000 plater zen badian. Eharra torria ongo zana hemen 1000 platerekin. Ba ETV-ko saio batek 1000 atal bete berri ditu, bai. Ondo entzun dezue, 1000, asko dia, Nik hemen kontatu behar dut, a ber. Bueno, banijoa, ja kontatu ditu platera behintzat. Gaur gurekin txurru izango da. Adi lagunak, saio paregabia datorreta. Kaixo lagunak, eguerdion, eta txurru jauna. Azte orain, zorionak. Eskerrik asko, lagun. Dena ongi? Oso ondo. Nerea nun lagaek? Makiatzen eta da prestatzen. Txugun berezia gaulako. Egun oso berezia, ez da. 1000 programa. Ez dituk programa asko iristen horrea, oso gutxi. Telebistan orokorrien rara bizua dala 1000 programa betetzi, baina hor gauz, jota fuego. Zuru betxartu zabizi, hemen, Gu bikain goa zebai, ezingiak gaixatu, guztoa, gonbidatu paregabiak etortzen dira, eta oso ondo pasatzen deu. Eta gaur, lauterditan, saio berezi eukiko zu ETV-bin, ez da? Bai, 1000 programa betetzen ditugu, beraz, zeurekin hemen, bazkaldu, sosein, ez dakit hor sose prestatu duzun, bueno, sosein, makillau, bazkaldu, da zuzenien gora, lauterrizetan programa handi bat azten delako historiko gaur. Bueno, goentxe garatuko igu zer topatuko egon bertan, pentsatzen gaur sare potoloa, ongo gara ere bai, ez da? Diru asko. Diru asko? Bueno, 100.000 euros, imagina, 5 keinu horrekin. Pentsa, buelta bat emon horrekin. Gurian jarraituko, ingo deuna da, sardinakin, eskabetxian pintxo edar bat, eskali bat antzeko bat lagungarri, eta gero maionesita bat, eta gaur txurro etorrian naiz loretxoketan jarritu. Ze ondo, eskerrik asko. Adi lagunak, saio paregabea torreta. Venga, ¿Qué me estás contando? Bueno, lagunak eta txuru, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gean, sardina eskabetxatu hauek iteko garaian. Ingo ditugun sardinak, ingo dugu eskali bada eta maionesa bat. Ingo deuna da, hemen ikusten duzu ze sardina eharra azkaun, Betxura harra, sanua eharra, koipe eharrakin, eta da azkauna daia eskamaken duta. Eskamaken duta zergatikan? Sardinak eskaman nahiko potolu geukitzen ditu, eta ingo dituguna da, lomito katea, lomito garbi ateako ditugu, eta horiek ingo ditugu eskabetxatu. Nola eskabetxatuko ditugu? Jarriko dugu, lapiko baten baratzuri pixka bakarrikan gorritu, bertara botako dugu erramua, erromerua, botako dugu laranjan azala, botako dugu piperrautza, eta ospina, eta olio pixkat. Berta botako dugu, irekin bat ematen dunean, ingo deuna da, atea, birrindu, eta birrinduta gaunean hor, bero-beruan ez, epelian, ingo deuna da, lomitok bertan sartu, berotan berriro jarri, eta zu suabe-suabian, 2 minutuan egozi, eta listo. Eta hori egongo da prest, atea eta pintxo bikain batiteko. Nola ingo deun pintxoa? Ingo deu hemen dakau pasta, hau da pasta rollito de primavera iteko erabiltzen diana. Ingo dituguna da, laukitxo zuzetan moztu, sigortu, eta hori izango oinarria, ogila bezala erabilko dugu, fina. Gio zeingo dugu, hemen piperra, alberdina eta tipula labian erreko dugu. Labian erretakoan ingo dugu atea, zuritu, tiratxoak moztu, eskalida bat izango bazan bezala, eta horrei baratzuri gordina eta olio birgina gaituko jo, eta gio, baitare ingo deuna da, hemen dakaun zukuakin, ospin berezi horrekin, tarrautz horrekin eta olio gehiokin maionesa bat ingo dugu. Maionesa eskabetxe duna. Eta gero zeingo dugu, montaia, ogila azpin jarri, barazki batzuk, gero sardina, bukatzeko maionesa berezia eta loretxua. Zerrez esplikatzen duzun, majo, tu, gero beste botatzea erresa, Dala lortu jugat, gero, Gero pausu. Beste gauza ditxu. Txerrek itxarraka jungo ditu. Hemen behar deuna da, honeako berkoitut 3 baratzuriale, eta honeako beste pare bat. Orduan, 5 baratzuriale zuritu, eta gero batzuk xerretanin hemen gorritzeko, eta bestiak gero lauki txikitan ingo ditugu, bale? Venga, perfecto. Hoi zure kontu, eta ni jungo naizena da,
Baitu, hau, bai, labian sartu behar ditugu, eta gero jungo naiz lasai, sardinan xerrak ateatzen. Osa, gaur lan dobli dakat, hamen da gero goitzen Bai, motel, gelditu gabe, txurro. Ze bat ordu sartuko ditu. Baina hiri lan hartzen, gustatu ite zaik iri mingaina matia. Gozaba, nik beti gauza berdin esaten dut. Gauzan lekuen ondo pasatzen bogu, gozatzen bogu, disfrutatzen bogu, etxeko ebe gozatzen dabe. Dudi gabe. Hori klabie da, eta estrapolau lan danetara. Dudi gabe. Suertan dixak, gure lanien egizez. Bai, zatik goxatzen gaude, goxatu arazten, eta aldi berian, alde neurrian erakusten. Dirua banatzen, dani errezetak erakusten, Diru asko banatzen. Diru asko. Zeingo zinun zeu, 150.000 eurokin. Jode. Bihar jai hartu. Bueno, zeu eta neu, eta zeu bai, ez da? Ez, baina ez dakit, guantxe egila zan. Diru asko. Diru asko, ez dakit zeingo nun, baina ez dakit. Banatzen dugulako, Joseba, diru eta postasune. Bakizu zedan, eta nik zea historiko bat banatu nadan bere momentuen. Bizirik antziok, ez da? Bai. Bizirik ando, ez da zerretan. Bote historiko bat, Bai. altuena izen zan 250.000 euro aurreko urtien. Netan 250.000 euro baino geixa. Bai, eta azkenien bakizu zedan pareja gazte batek egin geruk eta leirek irabazi ban, sartu ziarrak ziren. Eta bakizu zedan esatie zuzen, eta seguntzako 250.000 euro lasai bizitzeko, bidaiatzeko, etxie pagatzeko. Premio bat ematei eskerrik asko txurru, datu za premio pizia. Hola, ez dozti, eskerrik asko, netxuko zaitxugu, mila esker etortzea txik. Hola, eta benka aurrea. Ez, baina nintzako, sari handixena hori da. Tenian postasune. Banatzia, dirua, postasuna. Entzun, neure bizitzan, bueno, neiko negartixenaz. Oso emozionala naz. Ba, negarra inaban egun hortan. Benetan, Ostras, imaginau. Milioi laurden bat. Milioi laurden bat, bai. Zer da hori? Pesetetan milioi asko. Asko, milioi asko. Eta gero hori, gero beste lagun bat etortzen da, hacienda. Etorri neurekin, baina, bueno, behintzat. Zenba gelditzea horra, bueno, hemen izango, zenba gelditzea horra zindan da zenbatera ematen du irabazte unak? Ba, esango naba... Segun zenbatetik gora, guandik eta gehiago, ez da? Baina, alako permisuetan, emloko 40 seguro. Bai, ez da? Baina, joe, neuri bekendu. Bai, hori, señale honak, kentzen bai, señale honak. Orduan postasun handixe. Baina, irabazi bien, ondo jokatute, ikasitxe, porque azkenien gure ronda finala die 8 galdera, gehi sobreko galdera. 8 galdera desberdin dauz, nivel desberdinetan, zailtasun desberdinak, eta asmatzen bozu, boti irabasten bozu. Orduen guk historikoki emon ditugu 2 bote. Bestia zein izan zan, bigarren honena. Lehenengu eixen zan 160.000 euro, hor nerea euan, eta neurieia 250.000 euro baino geixa. 5 urtetan 2 bote bakarrik. Orduna, oso altu. Juten dek, akumulatzen, da azkenian guantxe zen baten bote zabete. 250.000 euro inguru, osake, imagina. Eta, gaur badakit ongo diala bertan famatuak, eta jende ezaguna, eta bai. Zer falta? Bai, mekatxiz la mar. Danien bezinek ibilden, bai. Bueno, baina bai. Danian ezin. Hori egizia, Joseba. Izango diez, gaur ospatzen dugulako, 1000. programa, lehen esan dugun, rara bizbada, hainbeste urtetan egotie telebistan gaur egun, eta kristako sortiak hau, ekipaz handi badakau, eta neure onduen, gaur Joseba dakau, baina nire alias da, maravillosa, eta ze ondo funtzionatzen dugun, eta nik uste, klabia, oso zaila jakiti ezin dan klabia, arrakastan klabia, no? Baina nik uste, bikote laboral horren laguntza isetie, imprescindibilea dela. Ona bada, eta huk, erlazin oso no dakau, eta gero hori etxeko behigertzen da, eta esaten doztie, txurru, baina, ze majo, ze jatora, gero, bada, aurrekoen Bermioa junintzen da, Mari Carmen, Bermioko Mari Carmenek esauztan, txurru, ze ondo itxosu, ze majo, eta ze tal, baina gauz bat esan gotzut. Zuzendu ite bai, zuzendu ite Telebistan, altuen motozu. Ne hori asko esate ziate. 1,73 Mari Carmen, baina segurozu, cariño. Bueno, baina, holan, eta jende super ondo portatzen da, azkenien gure ikusentzuliek, bueno, ristra oso handitxe dakau, ez da? Guke abaniko oso handitxa gaztietatik nagusiak hartu, baina sobreto neuretzako target komertzial politxena amamak eta itxitxe diez. Honenak. Dudik gabe. Hori ni telebistan hasi nitzanean, aitai beti amamak eta aitonak jarraitzizotek eta ume txikike bai, Eta nik esan ditxon, aita, nahi guain, neska gaztiak eta jarraituko zatetan. Naztutan itxon. Neire bai aitona monak eta txikila maite ziate gehiena. Eta ze politxe da gero kaletik da, Hore bat. Jo, eta azkinien, baki zuitzen duen, kompainia, tio. Itzako hori da importantiena. Eta urtetzen za, de hecho, zure lanetik super gustora posik eta ja oso
mekanizauta daka, oso automatiko itxen dugu gana, baina gero kalera soiez eta esatu dotzue, oie goitz, eskerrik asko, atzaldero konpainia itxik, nitzak hori, bihotza bete eta bukatzen dut horrekin. Hori baitu, nahi aita kontzatzire baita askotan, jendeak gurekin izketan egotea etxian. Eta irekin bai. Berbetan da. Txurru hori intzak, bestiak, jode, txurru hori jendeak. Eta gero gu jendeak begira behitzei hori bai askotan da behek inotela, eta gero askotan igual jende asko bakarri da, Bai. Zoritxarrez, eta orduan, telebistak beti konpainia hundi jaiteu. Eta ahi bezalako jendeakin, guztua. Eta klabia da ikusti, eta horrengo da, Mari Carmen eta Jose Mari, eta Patxo handia seguntzako, klaro baietze, egurero bertan dauzelako, eta haientzako, importanti da. Eta gero kaletik ikusti, eta jendie jator portatzen da, ondo, eta bihotza betakat benetan alako jendiak. Ona izurru, ona aiz, izango aiz, eta itzan da hor jarraituko ez. Zeue bai, txarra eza. Bueno, eta kontatu igu gaur, ze famatu topatuko izki jau bertan? Ez haustie, ez dakit zoze aurreratu aldan, baina, karo, 4 ordu barru neuko orantzeren hori eta asunto guzti xazten da. Ez hauskue, pare bat bidixo oso berezi ditugula, Euskal Herriko eta Euskal Telebistako famatuen partez. Osa, imaginau, ez dakit, zentzuko urtengo diezan, ez haustie. Alda esan baten bat, edo zu irirez... Ez gerik ez dakit ez ebez. Irirez dakik, Imaginau, Euskal Telebistako famauenak. Vale. Hor, mensaje bat... Jantzi, Claudio, baten bat, Afrika, Patxi, Lur... Vale. Gabriela, Ander, izango diez imaginatzen dobe bai, ez da hitz, ez haustie. Ez totzut ez ebez esango, ikusi eta listo. Eta aurreratu aldotzut gaur oso egune emozionanti dela, eta gaur bai seguramente negarra ingo doa. Bai, Gero nere dakaton duen, eta lasai, eta pasatzeko, baina, egun oso politxe izango da. Egunero ez diazalako betetzen, hainbeste programa. Eta indezue, egun berezia, baina aste berezia, ez da? Aste guzti eman diozue... Hori da. Da, mila programa betetzen ditugu gaur, justo maiatzak sortzi hontan, egun hontan, baina astelenetik barikura, egongo diez, parte hartzai oso berezisek, botia irabazi ebienak, gaur parte hartzaile moduen astelenetik barikura. Lehiakide gogorrak egongo dia, oso onak. Eta ja esperintzak indatoz. Orduen, bote bat irabazi ebienak, aste honetan etorriko diez, eta hemen dauz bebai, eta ze pasauko da? Hor lehia bizizion, goala, dudabarik. Zeinek irabazi, eta horre ja, txakursarra diez, ja badakit telebista zedan, enun dauzan, eta inbeste dirukin, ostras, bigarren aldiz irabaztie, sorpresa handi izango zen, eta gozada handi bat amuntzako. Baina horta jungo dia, Bai. Zeu zela moldatuko zeinan hortan? Joseba, galderak eta erantzuten eta... Ni galderak erantzuten ondo, baina ondo erantzuten ez. Kosinatzen amarrekue. Gero galderekin eta beste iztero bat izango zen. Gero, ostra, nik oso silvestria, da hor galdera asko dituzue, ez dakiz, sinefilua, galdera asko. Kultura, musikara. Eta ni, gustatzen zaite kultura, gustatzen zaite musika, gustatzen zaite zinia, baina buruan hainbeste gauza askat, baina beti esate kakahuete bat bezala gatela burua, eta batzutan esate esgintze bat gatela buruan, esgintze celebral, esategue. Bai, hori da, gauzan aztute zaizkizu, gauzan azten jute zaizkizu, eta hoxe gertatzen daizu. Baina bakizu ze pasatzen da, zeu lotza egitxeak azula, neu moduen, con lo cual, hor sartzen baza, zoze ingo zinun, neu moduen. Zoze ingo genilala zeuru. Gauza da, isilik ez egotie. Baitare, hortan nahi kondo moldatzea ditu, hortan nahi kondo. Eta horrea. Bueno, launak, hemen txe, batzuiak zuritu hemen ikusi zuen sardina ze garbi uste nahi zen, bi geratzen zaizkik, bat eta erdi, eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Zehazki jungo geha arepera Doña Pastorara, eta ikusiko zue, izenak ezategun bezala, arepa mordo badazkae, eta gaur bat ingo igue, erra. Guazen ikastea. Kaixo! Inez Zabietan inile gara eta hemen gaude Gasteizen arepera Doña Pastora jatetxea. Proiektuaren historia bazten da 2008an, justo pandemia garaian, Zabik zeukon behar handi bat, lan egonkor bat bilatzeko, eta lana bilatzearena oso gaizki zegoen, ikasketa espezifikoak direla eta inzaben berba bere amagaz, eta bere ama bebai lanan egon zan pizkat gaizki, orduan aurrera araman zuten dana eta zabaldu zauen jatetxe hau, biak batera. Gaur egun dau Zabizu kaldean, gero baita barran dau Inez eta beste binezka. Deitzen da arepera Doña Pastora, Zabin ama bat ditzen zan Doña Pastora,
eta da omenaldi bat iteko modu bat, gainera gaur egun beraz dago hemen beragaz, eta gainera bertako errezeta guztiak dire bera monanak. Doña Pastoran Venezuelako janari tipikoa eskaintzen dute, bertakoak venezuelakoak dira guztiak, dekorazioan saiatu dira Venezuelako giroa ona ekartzen. Hemen gehien ematen den platerra dira arepak, daudela hainbat motatakoak, 20, eta aldatzen badituzu barruko elikagaiak, alde izen hasta 40. Eta, bueno, bebai eskaintzen dira beste plater batzuk, baina danak dira esan dudan bezala Venezuelako tipikoak. Arepak ez die jaten bakarrik Venezuelan, jaten die bai Kolombian, baina era desberdin batean. Kartarekin lan egiten dugu, eta kartaren barruan dauz Venezuelako hainbat edari, eta gehien edaten dana, da ditzen da freskolita, fruta batetik ateratako zukuaz egiten dana, fruta ditzen da kola, eta daria da gaseosoa. Ezagutu zue Doña Pastora, eta orain goazen Zabirekin errezeta bat prestatzera. Hemen gaude Zabirekin, gaurkoan Zabik prestatuko digu arepa pabellon kriollo deitzen dena. Horretarako hasi bar gara hogi masa egiten, kasu honetan dela arto irinez, uraz eta gatzaz, eta masa landuta gero zartaginan jartzen da eta bertan pizkat egiten da. Eta gero, gure arepa betetzeko erabiltzen dugu behi gazta, baita rezaragi gizatua, babarrun baltza eta platano matxo. Bueno, arepa berez da hogi antzeko bat, iten dana harto irinez, eta gero, deko garrantzi handia Venezuelan, ze azkenean jaten da orduro, bazkaltzeko, afaltzeko eta armosteko, eta errezeta hau bereziki da Sabina mamana, eta Sabi betidanik egon da bera mamagaz, orduan ikusi da bera mamak zelan iten dauen arepa, eta hortik ikasi da gutxinaka, eta gainera bera ititek zeukan hortua, eta bertan jartzen zituen babarronak, eta horregaitik beretzean asko jaten zen errezeta hau. Kasu honetan elikagai hauek erabiliko ditugu, baina arepa bete alda edozein osagaiekin, eta daude hainbat motatakoak. Taloaren osagai berdinak ditu, baina taloa egiten da harto irinaz, baina da harto freskoa, eta kasu honetan da zikua. Baditugu ja arepak prest, baita platano frigitua, eta orain Zabi hasiko da dana betetzen eta montatzen. Lehengo hartzen dago arepa, moztuko dago erditik, eta lehengo kapa izango da babarrun baltza. Gaur aukeratu dugu hau egitea, baina badaude beste plater batzuk, direzela tostones, katzapas, tekeños, eta Venezuelako gastronomia hemen aurkitu dezakezu. Gero dabi jartzen esan dugun aragia babarrun gainean, baita gazta, eta azkenik jarriko ditu platanoak. Eta prest daukagu gure arepa. Hemen daukagu gure pabellon kriollo arepa, eta Venezuelako gastronomia ezagutu nahi baduzue, etorri arepeda Doña Pastorara, eta eskerrik asko. Agur! Aupa kuadrilla eta gora arepa hori. Zeitxura. Edarrak, Ai, ama. Eta esan du bezala, hogei arepa eta berrogei daudela jatia desberdinak sozialdatuta. Eskerrik asko eta jarraitu horrela goxatzen eta goxatu arazten. Egia esan, bueno, Latinoamerika guztien iten esan duen bezala arepak segun Kolombiakoak, segun Venezuelakoak, segun nungoak desberdinak dianaz, guguria talua da, harto irinak indako zerbait, baina bakoitzak bere itxura daka, leku bakoitzen desberdinak egiten dira, baina danak eharrak. Danak onak. Danak onak. Bueno, gurean jarraiteko, inbiar duna, bakizu telebista mageiteula, eta gau, labian errezaigu, eta inbiar dugu, zuritu, txukundu, eta tiretan jarri. Txurarra. Inmoldatuko aiz horrekin? Venga, bale. Venga, iten dukenak, albertini ateatzen dut, eta namek, asalak entzen jute aiz, eta gero, mami jaingo jaunaek, lamanakin ja tiratxo batuk, betu hau, hau holartzen dek, pixkat hartzen dek, eta ja tireite jo. Bakarrik urtatzen da. Bakarrik ateatzea, erreta daolako ondo labian, bale? Bakizue, reportean 5 minutu pasadiala, baina gu telebistan trekimaina batzuk ditugu, eta egon da, 45 minutu labian erretzen, Bale, askatu dena, eta gero tiratxoakin. Berdin ingo dugu piperrakin, eta tipulakin ingo jokenak, kanpoko geruzaken du bat, eta bestiare Juliana moztu, eta ingo zuna da, ja, behin tiretan dakaunian, bolean botatzen jungo zea, bale?
Venga, hoi zure kontu, eta nik ingotena da, eskabetxea prestatu, gero lomitok sartzeko sardinanak barruan, bale? Perfecto. Venga, ez Oso inobe. ondo. Bueno, txurru, eta lehiakideak, ze lehiakide botia jolasten duen aparte, hor gradan da egoten diare bai lehiakide desberdinak eta hor gauzak botatzen da egongo diare bai, eta? Oso onak. Oso onak egongo dira. Eta aurten eta aste honetan, ez gara, horreke neu baino geisha daro jateia. Hor, imaginau, bosgarren urte ja programan, eta tarteka etortzen diez horrek bai, eta ja azkenien, bueno, familia handi bat sortu dugu. Eta telebistan inguruen asko dakite horreko bai. Eta ze politxean jakiti ikustie, eta ja azkenien, guretzako bai, hor dauz, eta gure, bueno, lantaldia moduen diez jabe bai, porque azkenien asko errepikatzen dabe, askondako ja bosgarren urti da bai, geurekin kolaboratzen, orduan marabila da. Eta gero, nik uste, klabie, familia handi baten zera kutsue da kaule, ezta? Dana oso automatikoki doia, dana oso ondo engarrazaute, orduan bakoitzak bere lana zein dan jakin badaki, eta dana perfecto joten da horregaitxik. Giro ona, roi ona, hamen dakasuna moduen. Bai, egia da, Iguela, marabillosue. Eta horrek asko laguntzeu, humorekin juteko, guztua juteko, eta dena ondo ateatzeko. Bai. Eta orduan egongo dia jende ezagunare bai hor. Bueno, ezaguna baino, programan urte asko egon dianak alegia, ez da? Hori da, eta azkenien klabia hori da. Egun oso berezisek izango die guretzako eta gero etxin dauzanentzako, bai? Porque azkenien geu pixkanaka hasien gaz, da gure ikusentzuliekin batera, bai? Eta politxe datanak hastie, pertsonalki eta laboralki bai, neus hartu nintzanean Euskal Telebistan, 22 urtekin sartu nintzen. Oindala, 13 urte. 13 urte, pasatzek denbora azkar, Gazte eta ume. Eta hemen azten hasi gaze, bai, gizon zen. Zuritzen bizarrata, iriguen diketzek, asko zuritu, Baina, zurituko zuen, nik, berrogei inberdizkiat aste hontan. Animumeko moten, neure. Bueno, aitzak eta uleharrak, orduan. Baina guztuakin, Jendia, berrogei, ez da gize, nik. Berroita marrindare. Zeutzako garai honena zei izango zan, Joseba. Zema durtekin edo, neu, baloratzeko. Garai honena? Ostras, garai bakoitza beria sekak, txurru. Beria sekak, eta jakin berdi hau bakoitzan goxatzen da honagin. Askotan, egoidek. Dazkazunian amairu, daz nahi zuki amasei. Amasei dazkazunian nahi zuki hogei dazkakenean. Zauden, adinak igualdu. Goxatu da honakin, eta ondo pasa. Bizitza, bizi. Eta benez hauzu, Kolombiako zera hori, de hecho, aurten, neuk Kolombiara jutuko asmu dakat, arepak eta jatera. Jangoitu. Hango beprobatzera. Eta, karo, neure lagunek eta, oportxo gitxi dakaten ez eta, pentsau juat, aurten, enpresa talde batekin juti, ez decir, estatu mailako beste 25, 40 urte bitarteko gaztiekin, dara antolatute, da Kolombiara jutie bi aste. Ze ona, ez da? Bogotan hasi, da gero Cartagena, Medellín, Tairona, Santa Marta, eta bukatu de las Indias, Cartagena de las Indias inguru hortan. Bidegaria, aparta aiza. Beste astetxo bat anegoteko. Asko gustatzen ibiltzea alde batetik beste. Hango ideia guztizek jakiteko, da gero, ona etortzen zen urren urte baten, pixkat, kosinan eta zela modatzen zen, estapolatzeko eta hobetzeko. Nolako arepak iteituken, da urrengoan ik nerekin hemen arepak ingoitukan ikasitakoak, Angitxi ingotan, jan gisa. Jan bai. Bueno, eta hainbeste urtean, hainbeste saio, hainbeste partaide, horrengo zean partaide oso bereziak esan desuna, jode, partaide hau kiston personajia izan, ez dakit, baten bat goratuko gaiz, ez da? Imagina, nik goratzenaz, aurrek urtien boti emon ginunien, 250.000 euro baino geixa, eta azkenien gurekin egon ziren, aingeruta leire, bikote santurtzi arra oso gaztie, eta geu moduen, bidaiatzeko zera gogo horrekin, eta etxierosteko, eta zera eta gauza bat eta beste itxeko, eta irabazi ebienien diru kantida hori, bakizu zedan, azkenien gurekin egon ziren, 2 hilabete diru irabazten txirri, da gero boti irabazi ebien. Eta azkenien, gutzako oso importanti da filin hori eukitzie. Da filin hori euki ebien, eta irabazi ebien sortu zarako aura moduko bat inguruen. Super ondo portau ziren, ikasi ebien, dana asmatzeko, porque galdera zuk lehen esan dozu moduen kulturalak diez, da oso zehatzak. Prestatzen behar dala. Boteko galdera izan zen, ia zeuk bakizun. 2023ko premio Donostia. Garra sartu jak baina hemen txurru. Bale, zukaldarin bat.
Víctor, vale. Por cerrar los ojos, Víctor Erice. Bueno, Beisa, asmau eman, eta ya está. laguntzen baina jungo nau zaio. Baina mendana ikusten dabe, hori imposibilidad, tío. Baina hori imaginau, asmatu, da neuk pingatik. Vale, aguantau, hori da txurru, hori da, aguantau, Ja, zubazenekin, ja. Eta erantzun hori, zuzena! Bum! Nor txafliok eta gota, eta serpentinak eta negarrez eta sorionak, eta... Berak gaino gota nintzen nebe bai. Bueno, soramena izan zen. Eta bizitzako, esan gotzut, neure momentuik onenetariku, tio. Bai, Bai, oso emozionantie, bai. Emotia inbeste diru, hori bere momentuen eban Jorge Fernándezek bai, Roberto Lealek bai, bueno, konkursok eta dakate diru asko moten da bien. Eta emotie alako premiso handi bat, guretzako, aurkezlientzako, hori marabillosu da. Bai. Hori da, jasoikenak beti goratuko dituk irekin. Ja, bai, bizita guztian, eramango joko. Hori da, bakizu, loterian eta emoten da bien premisuek eta da, eta esaten da bien loteriako jefak eta, neuk emongo bana moduen. Eta egize da, sentintzen dozu zeure parteko zera moduen. Marabillosu da. Hemen kontuz, guain hemen ospinetako usaitzen bazu jata barroaino zatez egin, ezin da ez arnaz hartu. Hemen ikusen zuen bezala indetena da, ondo birrindu, bale, hau bateako deu, belartxo batzuk gelditzen badia ez da okuido ikan, eta guain, hor, epela daola, jarriko ditu berriro hau dena hueltan, jarriko eta hemen, batian, entzuten dezuen bezala. Eta ingo deuna da, 2 minutu euki, idekin txiki bat emateunian, kanpo batea eta bere beruakin bukatuko dia egiten. Zer musua sortzu. Ondo, eni jarraitzuko tonekin, ez da? Jungo esan bai baten batola ezuala enteatzen da galdera guztia kalentzizkina eta holako baten bate, Gudaka ronda finala di, 75 segundu, 8 galdera, eta ja, asmatzen da ditzuzu, 8 ja sobreko galdera desblokeatzen dozu. Baten baino gehiagotan, nervioso jarri urduri jarri, da 8tik 0. 8tik utza. Zeiko, guau, da, bueno, pasatzen da. Horre ez dakazu farolillo rojo, bintza premio bat, amaiketako eman. Besarka bat, kariño asko, eta listo. Pasatzen da, eta lehen erresagoa zan, boti irabaztie, lehen bikoteka jolaste bielako. Baina ja, gaur egun, aurtengo 5. denboraldi honetan, eta ja, urrengo denboraldi zen, ja, esan ginkela, 6. denboraldi bat bebai, eukiko dugulako estonos normalen, eta bin, asuntu esan, binaka askoz behar errexagoa zalako. Claro, bi gauzenien, neuk espakit, Joseba daki, alderantziz, baina oin, solo ante el peligro, esaten moduen. Bakarrik. Diruare iretzako bakarrik. Hori bebai. Gauza txardanak zozona, sekatek, hori bebai, zailtsua da, baina, bueno, zeuna, hola, barazkiak gala ben erreta, Ostras. Gauza eharra. Maravillosu, maravillosu. Beitu hemen, sartu ditut, eta ikusiko zue, sartu orduko, ja nola, beitu ja koloria nola aldatzen hasten zaien, Ez di asko inbiar, asko iten badeu, lehortu ingo dia. Tita baten, Ingo diutuguna da hemen, beroten, hain ezitxoitia, irekin txiki bat ematia, eta horrenengo blu entzuten denean, kanpo bateakoet, eta ja hor txutuko hemen, hain ez, pinaz nazten, nekatxiz laumar. Bueno, eharki goaz. Bestalde, inberdi dituten adabitu hauek. Iriki eta tostatzen hasiko gai. Ingo dugu gaur oso ogi berezia. Oso fina. Ikusiko zue nola itean, Oso erresa da. Hartu pusketa bat. Hau edazkau, honekin bilduta plastikoakin, zeatikan bestela, lehortu iten dia, eta geho mozteko gareian dana puskatu iten dia. Orduan, hemen dazkau bilduta, zeatikan oso esiak dia, baino lehortzen badia, segituan puskatu iten dia. Atako bat, ikusiko zuen nola ingoituten, eta ikusiko zuen ze gauza erresa dan. Eta berezia, eta hola, pintxito berezi bat iteko etxian, eharra. Osa, erresa zeu ditxozu. Etxin hauenien zeu ikusten da, erresa, eta erresa jatzen azenien. Beste historia bat izen da. Beitu, hau ze erresa eken. Mozteituk horrela, txurru. Bai. Jendiai lagundu, ez desmotibatu, Hori da. Oso erreseak eta. Eta geho jendea askotan baki ze gertatzen txurru, nahi zukaldean asko gertatzen zaiteken jendeak. Jope, hori oso zaila, hori ez zaitek ateatzen da. Zenbat aldizindek, eta behin. Claro, behin indateatzen ba zaik, ezke ez ona izela, baizik eta artista bat aizela. Orduan, inberdiana da, behin baino gehiotan gauzak. Baina hori dana, danien, hori danien inbida. Berotasunakin bukatu. Saiatu, eta jauzita. Aizela, crossfiten ibiltzea aizela, kirolaria aizela. Aurrengo gunean junta altzaite alde pixua. Ez. Pixkanaka, eta astiro. Dana moduen. Baina bizitzan moduen. Dana ondo, eta guztuak. Bueno, eta hemen ikusiko dituzue, inbiar diena bakarka nola gorritu alde batetik, gorritu bestetik, eta kurruskari gelditzen dira,
eharra esan dizutena, gaur hau jarriko dio gaina, baino, entxaladilla bat, eosin pintxito jartzeko, balekoak izaten dira. Hori bai, jarri eta jan, bestela esetu iten dira eta bigundu iten dira. Hori bai. Jarri eta jan ona gaitu bez, da? Onenak. Bueno, launak, hemen geldituko naiz, hau xigortzen, eta ikuste zuen nola kiribiltzen azten dira segituan, Huelta eta huelta ibiliko gea, bi aldetatik gorritu eta kurruskari gelditu arte. Eta esan dakoa, Gasteizea jungo gea, eta bertan xuxia jango dugu. Ikusiko zuen zeleku, eharra. Oazen bertara. Kaixo, eguerdion, gaur Gasteizen gaude, Felipe eta Sandra, eta aurkeztuko dizuegu Okoru Sushi Takeaway. Felipe hasi zen hemen orain dela 10 urte, sushia oso gustoko zuelako. Orduan, dena hasi zen jatetxe batean, non hark lan egiten zuen sushi prestatzen. Zer gertatzen zen, makina bat erabiltzen zutela, oso artifiziala iruditzen zitzaiola, eta orduan erabaki zuen bere kabuz, sushi artesanalago bat egitea. Felipe betidanik izan du oso gogoko sushia. Oriental moduko friki bat dela, izan ahal daiteke guzti, zeharo. Orduan, zer gertatu zen? Ikusi zuela, Gasteizen ez egoela, orain dela 10 urte itxeitan egin gara, japoniar jatetxerik, orduan ikusi zuen aukera, horrelako aukera bat hartzeko. Goi-mailako ikasketak egin zuen, 10ako ostalaritza zuzendaritzan, eta horrez gain egin zuen ikasketa bereziak japoniar maestro batekin. Eta horrela, Okoru jaio zen, orain dela 10 urte, haren familia eta lagunen laguntza guztiarekin. Okoru izen japoniar bat da, eta esan nahi du inguruan gertatzen ari dena. Orduan, kasu honetan, berriro hasi bezala izango litzateke. Berriro erditu balitz bazara. Felipe hitz horrekin zeharo identifikatuta sentitu zen. Eskaintza gastronomikoa japoniar estiloan oinarrituta dago, japoniar klasikoan eta tradizionalean. Orduan, karta 3 atal nagusietan banatu ahal dezakegu. Lehenengoa izango litzateke denetarik bat probatzea, bigarren tokian aurkituko genuke tradizionala, hau da, makia osagai bakarrarekin, eta 3. tokian Europako estiloa arrain gordina gustoko ez duten pertsonentzat. Gure lan egiteko era 3 ataletan banatuta dago. Aurrez aurre, jendea etortzen denean ona, eta telefonoen bidez, eta azken batean webgunaren bidez. Gaur egingo dugu uramaki isokin flanbeatuta, eta horretarako elikagaiak hemen prestatuta dauzkagu. Osagaiak izango dira hurrengoak: nori alga, isokina, freskoa, aguakatea, gazta krema eta azkenetik arroza. Nori alga 2 zatitan banatuko dugu eta arroza sakanatuko dugu nori alga ikusi dadin, zanpatu gabe. Arroza ondo barriatu ondoren hartuko dugu gazta, isokina eta aguakatea eta beteko dugu buelta emateko. Uramaki estatu batuetako sushi mota bat da, eta normalean sushia nori alga kanpoaldetik du, eta hau aldrebes da. Ura, maki, 2 hitzak dira. Ura, kanpoaldean, maki, rollitoa. Orduan, ikusi dezakegu arroza kanpoaldetik dagoela. Okorun lehentasuna produktua da, eta produktu hori primeran etxera llegatzeko banatzaile propioak ditugu. Gure uramakia prestatuta daukagu eta orain bakarrik geratzen da zuei gonbidatzea. Etorri, sushi Okoru takeawayra. Eskerrik asko eta on egin. Agur! Aupa bikote eta gora sushi hori, zeitxura, Ze ona. Jode, punamento, Latza. gero flameatu iken hori, Oso ona. hori, rizokin hori. Ai, ama. Bueno, launak, jarraitu horrela, goxatzen,
eta janari bikaina iten. Bezarka da handi bat, eta Patxati gurean bat. jarraitu behar dugu. Beitu, hemen ibili geha, vuelta eta vuelta, esan dizuet, Bai. ikusi zuen pasta ze fina zeon, ze xamurra, eta beitu, ze kurruskari gelditu dian. Baina ibili behar da, vuelta, eta vuelta, eta vuelta, eta kanpora. Zeatikan, ez bazu vuelta mate beitu, hau gelditu zaitu horrela, eta baite, eta ja ez da xamala gelditzen. Erre barik iguel, Erre bari, baino, vuelta eta vuelta ibili, Ja. laua gelditzeko. Vale? Vale. Venga, hemen dazkau hau egin da, hemen dazkaun eskabetxian, hau ja daude, hola, hartuta, jateko moguan. Inberretena da, zuku honekin, maionesa, arrautza, olio, gatza, eta zuku horrekin. Eta zuritu beharrezu piperra, vale? Zuritzeko piperra erraz. Azala kentzen jun, pepita gatea, mamilla hemen jarri, eta tiratxok moztu, alberginia eta tipulina bezala. Eta gero horringo deuna da, baratzuri gordina pikatuta bota olio berginakin, eta dena listo dakau, platera aratzeko. Edarto. Vale? Bueno, txurru, Bai. a ber, jarraitu zerbait kontatzen, a ber, Jo, behitxu, oine, denboraldi hontan dakagune programa, konkursue, Bai. dana praktikamente aldatu da, eta oindak benetako konkursue, dana konkursue, da trivial erraldoi bat izango bazen fotu, ez txikitan Vale, triviala, bai. trivialien jogatu dozu. Bai, anaian artian da horri biltzen Claro. pikian beti, bai. Pike pixkat geube eukitzen dugu zeue, bai, ez da, Pike sanua, pike sanua. Bueno, oin jokue da, por ejemplo, musikala. Musikan da ze musibiltzen zazeu. Musikan, gorputza ondo, mingaina, Musika da, por ejemplo, joko da, 5 segundu abesti bat entzun, Bai. genero urte garai desberdinetakuek, eta zeuk asmatu behar duzu, lehenengo melodia horrekin ze abesti da. Vale, Botoia emon, vale. eta pam. Gero beste joko bat, por ejemplo, da, irudi desberdina ditugu, bidixo bat 10 segundukue, eta gero, bideo horren inguruen galdera bat ditxotzue. Vale. Ia Josebak eskerreko eskuen ze koloretako zapixe sakan. Urdine, ondo, punto zauretzako. Orduan irudian dana adibili berraiz den Hori da, ikusten. da jendie oso da, beste batzuk ez hainbeste, baina gero, por ejemplo, beste joko oso guapo dakau, egu dakau olako boltza handi bat. Eta bertan, A, B, C, D eta Z arte dauzan letra desberdinak. Hor zeuk bat hartzen dozu, eta, por ejemplo, A, 20 segundu itxuzu, A letras hasten diezen, hitzak esateko. Pim, pam, por ejemplo, A, atea. Bai. Azenarioa, arpa, Gero, pum, H balin pum. baka balio. Zer? H balin baka. Ez, H-ekin atatzen bozu bai. Baina beste holan, Alaba, arpa, armarixue, Bertxolaia izan berra, pixka bertxolaia izan berra. Bizkorra. Orduan, zemat eta geixa asmatu, puntu geixa. Orduan da, joko konstantie. Guretzako, eta etxekuentzako, bai, por supuesto. Danuntzako, marabillosue. Ona. Orduan egon bida, atento beti. Bizitza moduan. Adi, bizitza moduan. Bai, bestela gauzak, iesit ez aizkidu. Gizu da. Bueno, hola utxiko, fina, maionesa fina. Badakizue maionesa fina da honan, olio gehiago botatzen, loditu iten deula. Baina nik ez den nahi oso lodila, bale? Gero gainikikan pixka botatzeko, hola. Bai. Gio lodila da honian egertatzea batzuan gehiagi loditze zaigu, eta findu nahi badeu, ur pixka bota, eta aldeu findu. Baina hola, bikain. Horrekin, iarki gua, Tita, no? Oso ondo. Pepitak eta fuera, igual bai, ez da? Pepitak eta bai fuera. Eta hemen ateatzekenian ja hau, azalak entzen diokenian, mami hau, ja hor ateatzen dek tablara. De hecho, eskuakin gendu leke. Bai, honen eskuakin. Berdin jalabanak inoken, baina hola, ja, hola dakakenian, txak, gero la tiratxua mozteitok, eta hor barroa. Eta ni horrei gehitzeko ingo jatenak batzu ja pikatu, iretzako. Edarto. Vale, eta olio berginare bai, botako dio. Oin, asinaz bakizuzetan, bueno, bere momentuen pendiente ukinaban eta done jakue bidi eitzen, bai. Bai, Marabillosue. Bizitza honetan, lanen bidalako, lanen askitzen dugu, baina gozatu, bai, bidaiatu. Eta dakat pendiente, oin Santanderren dakat, viajie. Azinaban, Donostitik Bilbora inaban, etapa batzuk. Eta erromes maskorra txintxilikatatan eramatea alde. Maskorra atzi, Vale. Bai. Eta gero, Santanderretik aurrera, ez dakit ze plan izango da, San Vicente de la Barquera, Ribade, Seia, Avilés, Gijón, Ribadeo, ja, Kaliziko lehengo irrixe da, eta gero ja hortik Santiago Runtz. Baina hori, bueno, etapa desberdinetan eta egun desberdinetan itxeko. Marabi. Zeukin jozu? Nik ez detin. Aitakin ingen nun behin. Gazten nintzanean, ez dizu gezura esango. Baina autos. Tu. Honek zara austarrak. Batu zaldian itei, bestia biziletan itei, bestia koñiz itei, bai, batuk autos. Baina guai da, guapo da, porque da. Eizenken. Demora biar da, eta gu beti liauta. Katxi ramar. Entzun, 5 egunata, zeurizitzako 5 egun, da, venga, por ejemplo, Santanderretik, Janesera. Bum, bukatu, autobus hartu, da txea barriro. Da aldo zunien, beste
beste behin barriro. Pusketa. Hemen egon zan, emakume bat, ez dakit zenbat aldi zintzitun, Laro gehi aldi zointzun. Eta ez bakarrikan hemen kostakoa, baizik kostakoa, barrukua, italitikua, eta gero. Eta bakzu ze guapu edan, eta gero etxeko imaginatzen duzu proba asko ligatzea, esateko ez, zeite parre. Nik ez dakit. Inik bai etxekitela, kontatu behar digu. Gorrilla garria iz. Ba, piperran gaitxio, baina ez, juten gazenien, bai, ligatzen da, por supuesto, bai, bueno, baina bizitza moduen, arpei xakau. Baina, orokorrien, karo, jende asko ezagutzen dozulako, bai, pues imaginau, Frantziatik, Italiatik, Europa mailatik datozen jende asko, da gazte, baina sobre todo, jende nagusixe. Bai, Ja, jubilauta dauzenak eta... Denboa, nik izan dite, denboa berdeke bai, ez da? Ja, dauz, jubilauta dauzenak eta gero neu. Eta hor jota fuego. Baina marabillo zuen, merkie, kirola itxosu, eta ja, espiritualki beste nivel baten egoteko. Claro, esaten due, behin o behin inin bihar dala bizitzan. Osea, te gaina zu aurkitzen zehala, zu ezautzen zehala, ez dakit, osea, gaina ez dala junberre, venga, bi lagunekin, betikoekin ez, irekabuz, ez da? Neuk, de hecho, inaban bizikletas Laredo Santiago. Esko garbitu nahi baek, hau ja listo. Laredo Santiago. Horre raskan garbitu esko. Laredo Santiago inaban, bizikletas, eta oinez noie, eta bakarrik. Es decir, gustatzen jata jendiakin jutie, logikamente, eta lagunekin, baina me flipa eta oso guapu da bakarrik itxialako viajik, bai. Aukera bakazu, da gero kaminuen jendiakin topatzen za, bai. Bai, azkenian harremanak horri teituk, ez da? Por supuesto. Nire... Beitu, bidaia bat baino gehiago, ni beitu Galizira jun izan naiz, Unai Basurkokin, eta Unai Basurko belauntzi badakan, eta egiten du, belauntzian, jendek ikasteko grupuitzuak. Eta beti juten dira lau edo 5 lagun, area, baina ni jun naizen, 3 biher jun naiz, baina ni bakarrikan. Eta orduan dago beste Madrileko bat, ez dakin nungo bat, lauro juntatzen zeate aste guztia belauntzien barruan, da gero alde batetik bestea jun, ondo jan, belan ikasi ibiltzen, eta gero jendia esautu, harreman berrikin, ez da? Bai, eta hori estrapolau, ez dakit, igual, imaginau, sudeste asiatikora, Tailandia, Laos, Kamboiera, juten zazen motxilon moduen. Honek jakello segik. Honek bai, hau juten dalako. Eta aukera da kasu, imaginau, beste kultura batzuk, beste leku txoko, jendi ezagutzeko, eta geu, lotza gitxiak agunez bebai, bakarrik juten mazabe bai, marabillosu da. Eta jendia da, zoragarrixe. Zoragarrixe. Ni hori ere, askotan, eta bikotek esati, no azu hasta kalea, eta zenekin da, kalean iguala. Zenekin gatu zan. Ez. Bai. Gero asko gezatzen da, txurru baina, bakarrik jutian eta hori bidaiatzen eta, nitzako da, bizitzan egin gauzaik onena. Bai, ez da. Gero egize da, gero, pixkata kontakorrente noiala laboralki bai neure lagunek, irakasle diez, o enpresa desberdinetan lan itzen dabe. Orduan zailtsua da, haiekin batera, ez dakit, imaginau, maiatza baten, oktubre baten, bidaiatzie. Da guk aldou, Da ni askotan horregatik gertatu zaitek, zatik, bueno, guain, pixkat, oporregunetan oporrak ititu, baina leheno beti hostelero izan da. Eta obradore eukita, beti, danak, gorrilla sekanian kalendaioan, ni beltza. Claro, zeulanera, eta orduan askotan, bai. Baina, bueno, orduan klabie da, bizitzie, ondo pasatzie, gozatzie, eta mundu ezagutzie, dudabarik. Eixu, junda. Bai, zertikan gaina gauza gertatzea. Mundu oso polita da eta gauza polita asko daude. Baina gero eta gehiago ateatzen basea, gillo eta gehiago baloraztezu bertakua. Ez alda ala. Hemen beti, gauza bardine itxen da, ez, aukera baldin bakazu eta txekue bai, sofatik altza, da egin daurten gitxinez, jo que se, paseito bat emon, Joseba ikusita gero eta gu ikusi baino lehena paseito bat emon, da jazta, da kirola egin, biziposa, hori klabio lako. Ondo jan, kirola egin, eta launak inibili. Da tarteka, aukera baldin bakazue Joseba kinona etorri, dela leche. Ja, zinio, be. Joseba askalduko dugu hemen gaur egun ikusten. Bizitzan bi gauza bihar ditzuzu. Alde batetik, done jakui bidie, da beste bat, zeurekin hemen egon. Jakin zu galdatu. Da fuera, da nek bisak inditzutia. Bueno, launak, hemen txingoitutena da, ni behitu, 3 muntaia ingoitut, 3 muntaia txola, txiki-txikiak. Vale, hemen indeu haure soberan indeu, bota sakonea. Bai, betak jugat. Bai, dana listo dakau hemen, lau vuelta eman, eta hemen behitu. Jarriko deuna da, hola, barazki pixkat. Vale. Eta hori importanti bai, zelan ikusten dan. Gozu egoti, baina ja biztan etxeko ebe ikusten da, eta ostra, zelako itxura hona, eta ja begiti sartu dira, no? Dudi gabe. Bueno, hik zen prestatzen dugu egun berezitan, zukaldatze gustatzen altzaik? Jo, neure haitxa oso zukaldari hona da, arotza da, ebanista da izatez, baina oso zukaldari hona, eta gitxik hasi jugat, neure torkizuneko plan nahietako bat, kozinatze izango da.
Bai, porque jati gustatzen jata delaretxe. Bueno, da gustatzen jata, da jatetxe desberditara juten azue bai, jatera, eta nik uste, bai jatie, da bai bidaiatzie, bizitzaren neiken inbertsioik onena dieselatu. Onenak. Hala da. Onenak. Esaten du galtza jetxi gabe da onera bakarra dela, goxatzeko. Egixe. Bueno, launak, hemen txe, behitu ze hiru pintxito berezin ditugun, Vale, guan hartuko etena da hemendikan maionesa pixka, eta loria hiri utziko ja jartzen, vale? Hartu hiru lore, Maionez jaten diez? Hombre, Zeure jardineko lora diez? pixamentuak, eta bai. Nire jardineko gaurkoak ez dira, baina bai. Tulipan gitxia, baina honeko na diez, Eta hemen, maionesan gainean, jarri naeken loria naeken nahi. Venga, elegante orduan. Vale? Bueno, esto no es normal. Hau ez talako normala ez. Geo arratzaldian, 1000. saioa, zorionak iri, lantalde guztiai, eta jarraitu goxatzen. Eskerrik asko. Goxatu arazten. Eta 2000. programan ona etorriko gaz barriro be ospatzeko. Oitek. Eskerrik asko, Hemen nengo gaitxu bilok. Agur. Agur, familia.